Ai, ama. Ai, ama. Bueno, ongi etorri, mila esker etortzeagatik, nahiz eta behartuta etorri zareten, noski. Ongi etorri, Gabriel Aresti Euskaltegiaren kultur ekarpen honetara, eta biran egin dugu berriro ere, eskerrik asko, birako lagunei. Eta bueno, jogurina dugu, jogurina goroba, Vladivostoketik etorritako espia errusiar hilegoria. 1980 jaioa Bilbon, Las Felinirekin batera, ezta? Espainols inguru horretako ikuskizun batean. Eta, bueno, berora bakarkako bidea ere egindakoa, 6 disko, egun umeekin laketa berezian ari zeguna. Baina, bueno, zaude zalaberak, ezta? Norden eta, mila esker, etortzegatik, lehenengo gauza. Eta pixkat hori ez, personaia hori, nola sortu zen, noi sortu zen, ze bilakaera izan du. Kaixo, egunon. Badakizue mutil bat naizela, ezta? Bueno, a ver, ni jaio nintzen Las Felini taldean, guaitela asko, oso durik nago, egia zan, ni oso lotxatea naiz, ematen du agian ez nagoela horrela jantzita baino hori izan naitekela oso, ez dakiz, baina benetan oain niretzat berezia da, bueno, berak lutzok badaki, beti nago, ez dakiz, oain atiatzea, zerbait egitera, beti nago kezkatuta, baina, bueno, ez datuko naiz alik eta politen egiten. Bueno, zuek zen zaudete, ondo zaudete, bai? Ikasleak danak, Euskaldun berriak, bueno, egongo da Euskaldun zarraren bat, ez da? Euskaldun zarranik, Euskaldun zarra? Bai, bera, nongoa zera? Nongoa? Bale, perfecto. Bardun, bueno, ni esan behar dizuet, Euskaldun berria naizela ere, Laudiokoa, nik txikitatik ikusten nuen jende pilo bat ume asko euskaraz egiten eta nire etxean ezinezkoa zen, nire gurasoek bazekiten zehozer gutxi, amenguak zian, baino debekatu zuten, eta orduan, baina beti ikusten nituen nire auzoko umeak euskaraz egiten eta kriston enbidia ematen ziren. Horregatik hasi nintzen euskaraz egiten, bale? Bueno, agian gero beste galdera bat, baina, bueno. Azaltzeko pixkat, hori, niretzat polita, baiz, naiz desastre hutsak, ikusiko duzu, azkenean ikusiko duzu, bueno, normalean ez beti galdetzen diate zer zaren, hori beste galdera bat, bueno, humo naiz galderara, lehenengo galderara. Hori, a ber, ni jaio nintzen Las Felini taldean, eta argi eta garbi zegoen, hori beti gaztelaniaz egiten genuela. Hemengo Bilboko girua ere, gaueko girua ere gehienetan nahiko erdalduna da, eta orduan, nik beti egiten dituen gauzak gaztelaniaz, baina hori nahi nun pixkat euskaraz egitea, ni hasi nintzen abestiak egiten, eta hasi nintzen diskografika batetan, gordizkak eta patxik arduradunaik esan zian, polita itzateke egitea zerbait euskeraz eta egin nuen esnekiak gogoko ditut. Bueno, abesti hori sortzen da Berlinen. Eta nork egin zuen abesti hori, egin zuen Luis Miguelez. Ezagutzen duzue Alaska eta Dinarama taldea. Garai hartan zuden Alaska, Nacho Canut eta Luis Miguelez. Luis Miguelez baintze bertan Berlinen bizi da, nik nahi nuen berak niri abesti bat egitea eta egin zian Productos Lácteos. Baina, diskografikaeko pertsonari gustatu egin zitzaion abestia eta esan zuen, zaiatu hau egiten euskeraz eta hori ibili ginen hor egiten eta Galder Perezek egin zuen letra. Eta ni horrekin sartu nintzen euskal musikan hasiera batetan, ez? Baina, zan ere, nahiko zirkuito underground batetan, eta nik argi eta garbi neukan euskeraz egin nahi nuela. Eta haiek ez zuten nahi, haiek nahiago zuten beti gaztelanez, eta horregatik, nik erabaki nun nire bidea, nire kauz egitea, gero umena etorri izan, eta orain txerentan oso momentu polit batetan nagoz umeekin lan egiten ari naiz, eta
Asko egin zaila lehenengo galdera. Nolaz izan, naiz dislexikoa, naiz ez daukat memoriarik, bueno, unbelievable, baina. Saiatuko naz, baina hori oso polita da benetan. Bueno, beti, eta zergatik euskaraz ikasi egin zenuen, nahi benetan hizkuntz guztiak gustatzen zaizkit. Ikusten ditudanean arabiarrak hitz egiten, kristoren bila ematen dit ere, txinatarra, edozein hizkuntza oso polita da. Eta hemengoa, euskara danez, ni argi neukan ikasi egin nahi nula, eta ikasi nuen Laudioko AEK-an. Eta benetan oso gogo pilo bat euskan ikasteko, eta ikasi nuen, eta egatera nuen baino garai hartan nahiko horreza zan, gero ja komplikatu egin zian gauzak, eta zer txartu, eta lortzeko ez. Nire momentuan, esan erraza, baina, nik uste dut gero ja zailagoa ipinizukin zutela, ez? Zuek egiten dituzu azterketak, euskegak. Baina, polita dara euskera, eta, jarraitu markatu, ai, ama. Ez dau, bai, jarraitu. Horrengo galdera pasatu aurretik, gogoratu YouTube kanalean, Euskaltegiko YouTube kanalean hau ikusgai dagoela, norbaitari baldin bada ikusten klasean, bakaikun, ez dakit inor geratzen den Euskaltegian orain, baina, gogoratu iruzkinak eta galderak ere bertara bidal daitezkela, bai? Eta hori esan da, jende askok estaku berean sartzen du, ez? Draga, travestia, transformismoa, trans, izan nahi izatea, pixkat, Saiatuko naiz. Oso gauza garrantzitsua. Azken bola honetan, beti elkarrezketa bat egiten dudanean, beti izaten diate, zu zer zea? Eta nik beti, azken bola honetan, oso egoera berezi batetan nago. Ez naiz gaztea, ez naiz zarra, ez naiz altua, ez naiz bajua, ez naiz lodia, ez naiz argala, ez naiz emakumea, ez naiz mutila ere, eta drag queen, travesti, transformista, performera, zea multxo guzti horietan ere ez nago sartuta ere, ez nahi sentitzen bakarrik drag queen bat, edo travesti bat, edo transformista bat. Orduan, beti biltzen naiz nahiko arraro egin. Imaginatu, ni gero juten naizela Malagara, boloak egitera, eta, Valladoliden nik euskarazko abestiak egin ditut horrela jantzita. Oaindik badago jendea hor horrela. Flipatu egiten dute, juten naizenean Malagara, euskaraz egiten dut, ez dakize, rumentzako gauzak, hemen ere, ez naiz drag queen, ez naiz sentitzen. Drag queen bat zer da, adibidez. Travesti bat normalean hartzen du, edo izan nahi du, bere izakeran dauka gogo bat, emakume bat edo antzeko zerbait sentitzea edo isladatzea, egotea eszenatoki gainean, eta bera mutila baldin bada, pixka eta saltzea neska sentitzen dela, hori travesti bat. Transformista bat izango litzateke, neska edo mutila nahi dutela Chaplin, edo pertsonai bat egitea, edo Marilyn Monroe, hori da transformismoa. Zuk hartzen duzu pertsonai bat, Madonna, Lady Gaga, nahi dezuna, la Díaz Ayuso, nahi dezuna, eta egiten duzu pertsonai hori. Travestismoa bai daukala zentsu bat, baina zeu mutia zara, ondo sentitzen zea mutia izaten, baina izan nahi duzu pixkat, gero eszenatoki gainean zaudenean, neska izatea. Transexualena beste rollo bat da, jaiotzen dira neskak eta bere gorputza ez da hori, eta orduan lortzen dute, eta zaitzen dira lortzen gorputz hori izatea eta burua eta dandana neska bezala. Drag queenena izango litzateke travesti bat, baino hori, ez dakit, ikuspuntu, ez dakit nola esan, baina superlatiboa, ez dakit, edo travestia, baina, kriston zapatak oso altuak, makiajea oso esageratua, arropa ere oso ezberdina. Orduan, gero, zer naizen, ni ez naiz travesti, ez naiz transformista, ez naiz drag queen, eta ez, baina, behintzat, ni naiz
egiten ditut gauzak, eta hori biltzen naiz, hartzen naiz leku guztietan, eta argazkilaria ere naiz, arropa egiten dut, gero denetarik, baina hori, nik daukat gogo pilo bat egiteko gauza asko, eta aldudanean euskeraz ere, eta hori gutxi gora bera. Ulertu duzu, bihar azterketa, Bihar ez gero. Ai, gero, ai, ama gizajoak! Aprobau, ez? Dandanak ez. Bueno, eta langintza horretan guztietan, zer erreferente izan duzu? Izan alduzu erreferenterik? Bai lehen, bai orain? Bai, ni gogoratzen dut, hasi nintzanean, ez zegoela YouTubeko kanalik, ez ezer, ez zegoen interneterik. Orduan guk beti ikusten genituen, bueno, underground gure mundua zen, beti gauez lan egitea, oso, bai, iluntasunean eta hori. Orduan, zuk, ni hasi nintzen beraiekin, Las Felinirekin, ze haiek zeuden lan egiten taberna batetan, eta ni juten nintzen haiek ikustera. Bueno, kontatuko dizuet historia, nola, gero berrepikatzen diazu berriro zer denuna ez A ber, momentu batetan agertzen dira munduan Las Spice Girls, ezagutzen duzu, Wannabe. Agertu zian Bilbon eta nire lagun bati okurritu zitzaion egitea Las Spice Girls, hemen Bilbon. Orduan, bueno, ni jaba nengoen ikusten Las Felini hori taberna batetan, baina lagun batek, Felixek, erabakizun egitea Las Spice Girls. Eta ni nengoen laudiotik nentorren, eta egiten nuen atletismoa. Izan naiz Arabako txapelduna 110 metros bainaz, eta hori, izan nintzen, garai hartan. Denetarik egin dut. Eta orduan, kirolari bezala, hartu ipiniz ninduten, Karol, ez dakit bestea, la del txandal. Ni nintzen la del txandalekoa. Sortu zuen berak eta bueno, nik uste bozia da, baina ginen 8. Ez dakit zenbat txandalarekin bi ginen, beste bat, bueno, ez dakit zen. Egin genuen aurkezpena oso divertigarria izan zen, eta hori. Haiek, Las Felini zegoen egun horretan, oso gauza gutxi zegoen mota honetako ikuskizunik oso gutxi zeuden, orduan, juntzian ikustera eta esan zuten, ila del txandal, baina mani bueltakak ematen ez dakiz gelditu gabe, eta handik esan ziaten parte hartzeko beraien ikuskizunean. Ez dira galdera referente bat. Bai. Erreferente bat, hori. Guk ez geneukan ez interneterik ez ezer. Orduan, juten ginen tabernaz taberna. Eta makillajearena, adibidez, orain daude tutorial pilo bat interneten. Ez dakit, 7.000, 8.000, ipintzen baldin badezu youtuberren nola egin indabak txorizorik gabe. Etzen duzu tutorial bat. Makillajea baino asiatik, baino leku honetakoa, alde honetakoa, eta lortzen duzu. Baina garai hartan ez zegoen ezer. Orduan zu junegen behar zinan, taberna batetara, gauez, normalean gaueko 3etan edo horrela, berak haiek drag queenak edo travestiak edo transformistak ikusi, nola egiten zuten, eta zu pixkat ikasi. Ni lehengo aldiz, mozoratu nintzanean, nintzan la madre de Gollum. Baina, gero, adibidez, zegoen garai hartan Santanderreko drag queen oso potenta, Poisson, eta niretzat oso referente zoragarra izan zen. Ni gero argazkilari bezala, berak atera egin ditut, gero ikusten baldin baduzue nire argazki gintzako materiala hor dago, bera. Eta gero, hori, laotxoa ere, baina bera zegoen beti hor goian, gu ginen underground. Eta bera, ez dakit, gero ni lan egin nuen berarekin, baina beti egon da bera hor goian eta gu pixkat beste da. Baina hori, gero, adibidez, oaintze bertan, oso referente polita da Grayson Perry, ziurazki ez dezu ezagutzen, baina bizi da oraintze bertan, Londresen bizi da, lan egiten duen la Tate Gallery, eta da keramista bat, bera keramista bat da, baina agertzen da beti egiten baldin bada aurkezpen bat
ba hori, erakusketako aurkezpenean beti agertzen da travesti edo transformista edo dalako zerbait, eta nik adibidez umeen lana arropa antza dauka beraren janzkerarekin eta hori. Bera orain zibertan, Grayson Perry, zoragarria da, ikusten, agian ez dakit nola ipintzen den, baina Grayson Perry, gero Leigh Bowery hil egin zan, iesez, eta, garai hartan nahiko itxura potentea zeukan, oso ezberdina zan. Adibidez, beti egon dira, Las Palmas de Gran Canariaseko drag queenak, horrelako janzkera oso ezakit, espektakularra, baina bera ezberdina zan, beti zaiatzen zan beste gauza batzuk bilatzen. Nire inguruko jendia, eta gero azken bola hontan ikusten dituzu gauzak interneten, eta ja errezagoa da. Ekin dut galdera ondo ez. Galdera entzuna, ai ama. Mila esker. Zuek ere galderari egin nahi baduzuen noski, altxatu eskua eta galdetu lasai, bai? Edozein momentu. Ni oso lotxatien naiz benetan, zuek galdetu nahi dezuena eta egin nahi dezuena. Ezkezkatu. Baina hori polita da benetan, zuen iritzia ikustea eta hori, polita da. Gero nahi baldin bazue, egin galderak, bale? Eta referente ezari garela, orain nahiko modan jarri da, Netflixi ezker edo Netflixen erruz hori zuk baloratuko duzu, ez? RuPaul's Drag Race saio hori, reality bat da, ez dakit batzuk ezagutuko duzu, ez? Norbaitek ezagutzen du RuPaul Drag Race, RuPaul Drag Race da Amerika estatu batuetan egiten den, hasi ziren orain dela 10 urte edo horrela, drag queenen mundua hori zabaltzen, telebistan, estatu batuetan, beltz batek, RuPaul, ezagutzen duzu RuPaul, berak egin zuen abesti bat Elton Johnekin, nahiko famatua, bera beltza da, razializatua, oain zebertan pasatu egin da beste, Michael Jacksoni gertatu egin zitzaion bezala, oain jasuria izan nahi du, alako gauzak, tirua nahi du, baina, bera hasi izan oain dela 10 urte, egiten estatu batuetan, RuPaul Drag Race, txapelketa bat, eskuten zian 10 drag queen, eta ea nor zan irabazlea, onena, eta hori. Aurten hasi da Espainia mailan. Eta deitzen da Drag Race Espainia, ez da RuPaul nik uste dut paso egin dula Espainiaz eta ez du benetan hartu izena, bakarrik da Drag Race Espainia. Neri deitu ziaten parte hartzeko eta nik esan nien ezetz. Zergaitik, eta gainera egon da Tresmedia, zuk ordaindu egin behar zenuen, eta nik esan nien, ni ez nahi sentitzen, benetan drag queen, ez nahi sentitzen, leheno komentatu egin dizuedana, eta ikusten baldin baduzue aurten irabazi egin duen artista, Carmen Farala, España, ez dakiz, que si los ricitos, que si Farala, que si guapísima, dotorea, zoragarria, eta ni ez naiz guapa, ez naiz, nire abestiak adibidez batxutan ez ditut gogoratzen, oso memoria txarra daukat, ez da txantxa, eta berak ez badaki. Batxutan ipintzen dut horrela. Gauzak egin nahi ditut, sortu egin nahi ditut gauzak agian gero jendeak erabiltzeko, adibidez umeekin egiten ari naizena. Eta nik esan ni ez naiz sentitzen kapaz, baina bai nago egiten euskeraz, gauzak, euskarazko abestiak, eta Espainia, estatu mailan badaude beste hizkuntza batzuk, badago Galizian, badago hizkuntza bat, ez dakiz zer, Katalunian, hemen Euskal Herria mailan, nahi baldin baduzue, egunen batetan jo naiteke horretaz hitz egiteko. Adibidez, umeena, nik uste naizela drag queen bakarra edo travesti bakarrak egin duela abesti bat euskeraz, aniztasunari buruz umeentzat, bakarra munduan. Badaude drag queen edo transformista batzuk edo travesti batzuk juten dienak eskoletara, adibidez, New Yorken oraintxe bertan, Amsterdarren, juten dira ipuina kontatzea. Baina egitea hori, abesti bat
euskeraz aniztasunari buruz umentzat, ni bakarrik uste. Osea, ez daude, agian dago Islandian bat, osea, hortik alduta, ez du inork ezagutzen, ni bezala, baina, bueno. Eta orduan, hori nik esan nien, ni ez nire burua ondo ikusten horrela, eta gero ikusi nuen saioa, eta ez naiz, osea, hontan, lehengoia, esango lirateke, kanpora jateko, orduan, bueno. Eta deitu diate berriro, bigarrena astean dago, daude casting egiten, bigarren edizioa egiteko, deitu zen, eta hontan ez dezu, ikusi egin dezu nolakoa den, eta ez zaizu, berriro esan diet ez. Osea, nik uste politena dela zu ondo sentitzea, eta hori dia txapelketak, eta azkenean, grabatzen dizute 10 ordu, hor egoten dira 10 ordu grabatzen, eta agian hartzen dute 10 minutu zaudela beste persona, Bueno, ni egin nuen reality bat Afrikan, Safari Wazungu, eta badakiz zer den reality bat egitea Afrikan, eta zer den telebista, azkenean nahi dute zukatzea miga guztia, eta ez zai inporta, sortzailea balimazea, zure bidea hori umen kontua izatea, edo hori. Baina txapa, ez? Ai, barkatu. Ondo? Gero abestuko dugu, bale? Bueno, eta baina, reality honetan, ez eta ikusi zure burua barne, eta baina pixkat, eragina izan aldu, moran jarri alda, sumatu alduzuzu korren... Bai, estatu batuetan adibidez, beti, estatu batuak, ez, dakite, zoragarria, gure egin behar geha lan egitera, oportunidaden mundua, ez da, homofoboak dira, arrazistak, eta, klaseak oso ezberdinduta daude, eta betikoa, eta hemen, berdin, nik adibidez, gero esango dizu, eta egin nuen abesti bat, Frantziako lagun batek egin zidan abesti bat, Paris, Paris izenekoa. Da ona, ni egonku nintzen lan egitera, horrela, Parisera, Almagreb. Eta, lan egin nuen, eta gero, atera ginean kanpora, diskoteka bat bilatzea, eta berak grabatu ninduen zer esaten nuen, eta gero berak egin zuen abesti bat. Hori ez da gakoa. Gero, ni joan nintzen Parisera bideoklipa egitera, adibidez, eta egon ginean, hori Parisen, ni horrela, jantzita, ez dakize, Ameliren tabernan, ez dakize, Magre, Eta beste bi mutilak zian hangoak, zian frantsesak, eta Pierre, eta Pascual. Eta zan ziaten gero etxera, bueltatzerakoan, gaude, flipatuta, jendeak ez dakit zenbat gauza txarrak esan dizkiguten, nigu, frantzesa zenez nik. Ez neukan ideiarik, baina benetan, bueltatu ginen etxera, eta, hil egin behar zaituztete, ez dakit zer, eskorria zarete, frantzesez. Orduan, garrantzitsua da, hasiera batetan, estatu batuetan halako saio bat egitea, zebintzat zabaltzen du bidea eta pertsona batzuren burua. Eta hemen ere polita da. Hemen nahi ezai gustatzen guk ordaindu egin behar dugula. Ni beti ibili naiz tabernaz taberna, diru beltza lortzen, guk ez, ni oain egin naiz autonomo, oain travestia eta autonomo, imaginatu. Oain dela 2 urte edo, 3 urte edo horrela, beti oso egoera txarretan lan egiten eta oso txarto. Orduan, oain berriro telebistan ipintzen dute eta zuk ordaindu egin behar duzu. Beti, hemen Bilbon bazeuden taberna batzuk, homosexualen edo lesbianen tabernak, eta zuk txirrina jo egin behar zenuen barrura sartzeko, gero zegoen mirila eta guzti hori, eta haiek ikusten zintuzten, eta esaten zuten, zu bai, eta zu ez. Gauza onak badauzka, baina beste gauza txarrak badauzka. Nik dirua ipini adibidez, asteartean, gaueko 10etan, Antena 3-en, ipini, eta ez A3 median ez dakize oso ordu txarretan, eta zuk ordainduta. Ipini zabaldu mesedez, gu ez gea estralurtarrak, hemen bizigea, gea pertsonak, eta bakoitza dauka bere bizitza, eta nik, baina, dena den, haiek hartu egin dute hemen estatu mailan, estatu batuetan egiten dena, nahiko antzekoa da, oso antzekoa, baina hori gertatzen dena. Ez daude
lodiak, gehienak dira superargalak, gazteak, oso guapak ez dakiz. Eta nik uste, oaintxe bertan, egon behar diala emakume, badaude emakume batzuk egiten la terremoto Alcorcón, nire laguna dana, hori emakumea da, eta berak izan nahi du travesti, eta bera travestia da. Orduan, haindik, eta nik esan nien, mesedez zabaldu pixkat kriterioa, eta egon behar dira emakume beltzak, egon behar dira, edo txinatarrak, edo mutilak, lodiak, ez dakiz zer, eta hori ez da lortu, baina, behintzat egiten da, behintzat ikusten da gure lana gero ez da hor agertzen dena, ze gero, egin behar zea taberna batetara, gau ez, alako takoi batekin, eta gaueko ordu batetatik aurrera, Walking Dead da, ez da, hori ez da erraza, hori ez da superpolita, orduan, haiek, erakusten da, soinekoak egitea, eta que guai, baina, badago beste gauza batzuk, baina behintzat zer egiten ari da. Eta hemen Euskal Herria zer egiten ari da? Zer nola ikusten duzu egoera, zer erronka dagoela esango zenuke? Bai, adibidez, Iruñan ja badago mutiltxo, gaztetxo bat, Eneko, eta bere pertsonaia, bero drag queen da Albina Stardust. Eta berak euskeraz egiten du, eta nik esaten diot beti, saiatu alik eta gehien euskeraz egiten, eta nirekin lan egiten dudanean, egiten du euskeraz. Eta da, bera zoragarria da, haiek ikasi egin dute dana, interneten, dauzkate referente pilo bat, kontrolatzen dute asko, eta oso polita da. Badago bera, eta gero dago Andoni Mutiloa, da aktore bat, bera egon zan Euskal Irratian lan egiten, zedentzia bat eskatu zuen, eta bain dago egiten esnatu naiz ikuskizuna, eta da hori euskeraz, eta berak esaten du dela, baserritar bat Beyoncé bihurtu nahi duela. Zoragarria da. Eta behintzat, euskeraz hori egon zan, ni baino lehen, zeuden batzuk. Adibidez, ez dakit ezagutzen duzuen La muerte de Mikel, pelikula, ez dakit urte pilo bat, eta hor agertzen zen Fama. Eta Fama hemengo travesti bat zen, eta berak euskeraz egiten zituen abesti batzuk, eta oso ondo abesten zuen ni bezalako. Gero Kepa Gallego ere, aktorea, hemengoa, berak batxutan, behintzat, gehienok egiten genituen gaztelaniaz edo ingelesez, playbackak, berak ere euskeraz egiten zituen. Gero haiek utzi egin zuten, Fama unik uste dut dagoela Madrilen, eta ez du ezer egiten, Kepa Gallego bai egiten dula lan desente, baina hori travesti bezala ez, eta ni hasi nintzen, eta nik zaitzen naiz asko egiten, baina egon behar dira, atera egin behar dira baintze bertan, gazteak, neska, mutilak, gero ezke badago, adibidez, agian zuek ez duzu ezagutzen, baina dago drag queen eta drag king, badaude neskasko, gero mutilaz bihurtzen dienaz, eta hartzen dituzte, haiek badakite, mutilen zarren askotan, baina da, joku bat, eta horren, neko feministak dira eta oso potenteak, oso gutxi daude, hemen Euskal Herrian mailan daudenak Andaluziatik datoz eta Kataluniatik, eta hemen gutxi, baina ea hasten den sortzen eta hemendik ere, sortu egin behar zuetariko bat. Zuetariko bati gustatuko litzaiok drag queen edo travesti edo ez. Ez, baina oso mundu berezia da, oso polita da, baina ere gogorra, izan da askoz gogorragoa, eta, baina baintxe bertan, horri esker, saio horri esker, behintzat zerbait zabaltzen da, baina, ni esan behar dizuet oso maitatuta sentitzen naizela Euskal Herria mailan. Eta nire herrian adibidez, Laudion laguntzen diatela pilo bat, eta adibidez pandemia garaian, ni nengoen Instagramen zuzeneko saioak egiten dirua eskatzen komuna loka, eta behintzat haiek ikusi egin zuten eta lagundu diate, eta egonez, sentitzen naiz nahiko ondo, eta batez be hori euskal kulturan oso ondo, eta
bai hasiera batetan, ez? Ze, esan behar dizuet adibidez gertatu egin zitzaidala Euskadi Irratian, ni behin joan nintzen gero aurkeztera maite duzunarekin gozatu abestia, irratira, nire euskararekin, baina, bueno, oain ja praktikatzen dut askoz gehiago, baina hasiera batetan oso gutxi erabiltzen nuen eta nire euskara oso traketsa zen. Baina, bueno, joan nintzen Euskadi Irratira eta batean, hasi baino lehen, elkarrezketa, esatea aurkezleak. Zabaldu egin dut abestia, jende guztiarentzat, hor, erredakzioan, eta ez zaio inori gustatu. Eta ni, ai ama, eta horren elkarrezketa, bueno, baina, ze ondo, kaixo, maite duzuna, ze ondo, bueno, oso gustora nago, agur, hasiera batetan, nahiko jebia izan da, baina, bueno, hain zertan ja, bueno, kontuatzen ari dira, nik zaitzen naizela, hori, ondo egiten gauzak, nik, agian ez naiz bat ere perfektua, naiz desastre hutsa, baina bintzat amore handia ipintzen diot guztiari, euskera ikasteari ere, garai hartan, eta euskeraz egiteari ere, eta hor nabil. Eta gero, egun lan ondia ari zara egiten era berean umeekin, ez? Anistasuna lantzen, eta... Jo, hau da niretzat dointze bertan, zoragarria, benetan. Ni gogoratzen dut, txikian nintzenean, ikusten nituela nire auzoko lagunak, batzuk euskeraz egiten zutela, eta hori, baina hori, baina adibidez, homosexuala izatearena, esatearena, nik esan nun, 21 urterekin, kosladan, auzolaldegi batetan, ni nahiko perentean oso lotxatia, oso beldurtia naiz, eta, bueno, esan nun azkenean, eta hori, guk ez geneukan erreferenterik, eta zeuden erreferenteak oso txarrak zian. Ni gogoratzen dut Laudion joan nintzala zinemara pelikula bat ikustera, eta zeuden Pajares eta Esteso Maritxuz egiten, ni atera nintzen guztiz traumatizatuta, benetan beti oso despektiboa, Maritxua izatea zan oso txarra, ez zeateatzen zinematik esateko homosexuala! Berriro, zure etxera jun, naiz bakarra munduan, bera nolakoak diren, homosexualak hor agertzen diana, orduan ez zeuden erreferenterik. Eta gero nik ja ikusi nuen Imanol Álvarez, Egameko partaide bat, agertu egin zara Euskal Telebistan, eta pentsat ja ezberdina zan, eta lasa hitz egiten, bere lumarekin ere, baina ezberdina. Eta orduan, pentsat horri esker, ikusten duzu badaudela hori munduan, denetarik eta bera bezalako personak ere bai. Orduan, nik beti Las Felinirekin nengoen, zeo zer egin behar dugu umeintzat, zeo zer egin behar dugu eta... Orduan, ja, nik zan, nire kabuzkungo naiz eta zatuko naiz egiten eta argi euskeraz. Gero adibidez, niri deitu egin didate eskoletara joateko eta gero, hori, alako zerbait, zuekin bezala, eta gero badaude galderak, baina nik beti izaten diot ez naizela referente bakarra. Ni bezalako pertsonak badaudela, baina ere, hori, futbolariak, ziurazki egongo da hor atzo, Zamamezen, ez dakit, 22 jokalari, ziurazki baten bat homosexuala da, ziur nago, baina zindu esan, eta eskotuta dago, orduan, azaldu egin behar diegu umei, gu bezalako personak badaudela, niri behin esan zian lagun batek, heltzeko neska batek esan zian. Eduardo, homosexuala izatea ez du markatzen zure nortasuna. Zu homosexuala baldin mazea ezea sentikorra, superberezia, superboa, zoragarria. Izan zaitezke hori, baina ere, izan zaitezke, txarrena, orduan, hori, gu danak gea pertsonak ezberdinak eta hori. Orduan, polita da, ni juten naiz eskoletara eta batean ikusten naute eta esaten dute, bai, mutila zara, umentzat egin ditut bi abestiak, Sentipenak askatu, anistasunari buruz, eta bestia da Ausarten kluba, bullyingen arkako abestia. Eta bideoklipa egin genuen pandemia garaian Igorren. Eta hori, ni jo nintzen grabatzera, beraiekin bideoklipa goiz batetan, eta batean ez, zeuden haiek klasean, 20 ume,
gazte, txiki, eta bat batean, ja, nengoen ezertzeko eta batek, mutila zara. Como, hau, argi utziko dugu lehen momentutekan, eta gero ja nahi duzuna, baina, zu, a ber, zorradarik ez, Baina polita izan zen, bai, mutila naz, arazorik, eta zer egin behar dugu, dantzatu zer, ez da hori, haiek libre zeukaten eta hori argi eta garbi. Baina, ni behintzat jutzen naiz beraien gana eta polita da. Bai, nabaritzen dela, hori, etxean zerbait zarrik jasotzen badutela, batzuk urruntzen dira. Edo, agian juten zea beraren gana, orduan badago lan egiteko. Dezente, ez pentsa, a ber, 20 ume horietatik, 3 ziren horrela. Zeuden, urrunduta, ez zuten, ni juten nintzen arruntza, bestea arruntza. Orduan, ziurazki, haiek ez daukate batere problemaik. Esaten dute hau, mutila, zaharra, itxuzia, beira ze hortzak, akabo. Eta 5 minutu pasatak gero, badaude dantzatzen. Ez dauke arazorik. Baina, etxean, baldin bat zaude entzuten gauza txarrik, hori, agertzen naiz ni eta, ni naiz, ez dakit, orduan, horregatik, ni oain zeratan oso pozik nago. Ni badakit gainera, nik umorea egiten dudanean oso zuria izaten dela, oso errespetagarria, emakumen zea oso garrantzitsua da niretzat, nik ez ditut erabiltzen adibidez, etu txotxo eta alako gauzak, oso txarra iruditzen zait, betidanik benetan, eta orduan beti zaitzen naiz, emakumeak zaintzen, eta bai emakumeak, umeak eta jende guztia. Batzutan jende batzuerentzat izango naiz oso, ez dakit, jendeak nahiago du, izatea hori zorrotzagoa, ez dakit, baina polita da. Eta ni nago oso bide polita bat egiten, eta jarratuko naiz egiten, badaukat beste bat egiteko, orain, zabalduko da ez dakit, noiz, baina eta beharrezkoa da. Eta hori, nik esaten diet beti, ni ez naiz bakarra, eta ni bezalako badaude batzuk, baina badaude gero lesbianak, medikoak dianak, eta hori, futbolariak, atletiken daude zurazki, baina, ezin dute esan, baina egunen batetan esango dute, eta orduan, hortan gabiltza. Eta ja azken galdera dugu, orduan hasi pentsatzen zuok, zer bat duzuen galdetzeko. Ai, ama. Bestela berrizasketak egitera gara berriro. Nabaritu duzu alderik, ez? Helduekin lan asko egin duzu, batez ere hasieran, eta orain umeekin, ez? Harreran alderik nabaritu alduzu? Batzen partez o bestean partez? Nola? Harrera hobea egin dizute umeek helduek baino? Bai, ni hasi naiz oain dela gutxi, umeekin, orduan, ez dakit nolako, ez dakit. Agian, oain dela 5 urte ez nintzen kapaz egiteko hori, eta jutea umeen gana, eta hurbiltzea, eta ez egitea. Nago egin burua aldatzen eta prestatzen, eta orduan, haiek umeak zoragarriak dira. Eta haiek ez dauzkate problemarik, ezertarako, haiek zoriontsuak izan nahi dute, eta kabo. Eta ez daukate, hori, beltza baldin mazea, horia, ergala, maritxua, ez dakiz zer, berdin zaie. Orduan, nik bai nabaritzen dudala polita dela beraiekin egotea, baina ere, adibidez guk egin du ikuskizun bat, Meri Marietalari izenekoa, eta hortaz dikoa, anistasunari buruz. Eta gu saiatzen gira ere, umeak egotea, baina ere gurasoak. Ze guraso batzuk badiala, juten dira, ni azten gira egiten eta hartzen dute umea eta agertzen naiz ni, eta orduan, egin behar ditu alako gauzak, oain dela 15 urte, zinezkoa zan, edo ez dakit nik bintzan nire burua ez nuen ikusten, baina bain bai, eta ngu naiz, dozein lekutara horrela jantzita, saiatzen naiz batxutan, ni gauatik nator, eta egun zaila da, gau ez lan egin dut, eta egunez eta umeekin, baina ni saiatzen naiz ikasten, eta adibidez sexualizatzearena, pertsonaia, eta hori saiatzen naiz pixkate bailasoago bat izaten, edo dalako zak egiten, baina hor nabil. Baina bai, argi eta garbi dago, gauzak espero dut, baina dena den, ikusten ari gara, zer gertatzen ari den oraintxe bertan, jende askorekin, hitzen dute jendea,
hori aurreko gunean txuekan, hori, fascistak, hori, azidosos de mierda, lako gauzak esaten, bueno, hor jarraituko dugu, lan egiten eta ez dakit, baina espero dugu gauzak hobetzea. Euskal Herria mailan nahiko ondo gaude, benetan, nahiko ondo. Zer, gero ni adibidez gute naiz, hori nabaritzen dut, adibidez nabaritzen duzu asko, adibidez, taberna batetan, homosexualen taberna batetan edo lesberen taberna batetan Kadizen, eta Madrilen edo Bilbon nahiko oso berdinak dira, baino kalea ez berdina da. Orduan, hemendik ateratzen baldin bazea, ziurazki ez dezu inoiz arazorik izango, baina Valladoliden haien ateratzen zera, marikon, marika, ez dakiz zer, bueno. Gu Euskal Herria mailan nahiko ondo gaude, baina dena den gauza pilo bat egin behar dira, eta hori, baina nik espero dut beti nahiko positiboa naiz eta saiatuko gea gauzak hobetzen argi eta garbi. Bueno, eta zuez erdiz, Bai. Noraino ikusten duzu hau bizimodu bat bezala, edo zure izaera besteei azaltzeko modua. Azkenean suposatzen dut hau zure beharra dela, eta gero beste aldetik nolabait zure gauzak edo beste hori erakusteko era edo nahia, Jo, eske, adibidez leheno esan dudan bezala, oraintxe bertan nire bizitza nahiko nahaztuta dago, benetan. Lana, Eduardo hasiera batetan zan, Laudioko mutila, maritxoa, baina lotxatea beldurtia, eta jogurina zan, gaua, ez dakiz zer, show business, ez dakit, ausartiagoa, ez dakiz zer. Oraintxe bertan gauzak nahiko nahaztuta daude. Adibidez, Eduardok hartzen ditu jogurinaren gauzak batzutan, bizi izateko, eta jogurinak ere, agian bere lasaitasuna edo bere... Oraintxe bertan hau da lana, da nire lana, baina zaiatzen naiz ere nire bizitzan izaten, eta bai, dena den Eduardo aldatu egin da asko jogurinari esker. Orduan ni azken finean Eduardo ni mutila bezala naiz arduraduna eta hori, hau da enpresa. Eta hori, baino, bai, dana ni naiz, beti izan naiz egin ditudan gauza guztiak izan dira barrutik. Ez dut aktoreza ikasi, ez dut argazkigintza ikasi, ez dut ni ere gurasoen gandik nintzen 21 urterekin. Nik erabaki izan dut beti nire bizitza egitea, nire erara egitea gauzak, eta batzutan okertzen zea, baina beste batzutan ez. Hau lana da, batzutan kostatzen zait pilo bat hau egitea, ze lana da, eta batzutan batez be gau ez egitea daun rollo, benetan, azten zea gaueko 11etan lan egiten, eta bukatzen baldin mazea ordu batetan, jendia, publikoa, hasiera batetan, eta gero gau, ez dauka zer ikusirik, bi garagardo hartuta gero, Walking Dead benetan, hartzen dizuteten mikrofona, pelukanak dagoa, ez gara, ez da, hori, ni saiatzen nahi zuen txebertan gauzak, bai, Eduardo, orain dela gutxi esan ziaten artibista naizela. Artea, nahazten dudala artea eta aktivismoa. Hoi da nire bizitza, baina bai Eduardo bezala, saiatzen naizenean argazkiak egiten beti mezu bat dago horretzetikan, eta noski, hau da, aktivismoa, hau da, ateatzen baldin mazia kanpora, kontuatzen zea normala, edo ez da, orduan, dana pizkan nazuta, baina, lana, hau lana, eta gero, eta hori, zaiatu naiz, ez dakit gauz zapio bat egiten, eta ez dakit azkenan, zen nolako erantzunak esan ditudan, baina, orduan, dana naztuta, eta ez dut askotan pentsatu nahi, beti bai errespetuarekin egiten ditut gauzak, errespetua eskatzen dut, baina hori, orduan, horrengoa hori, nik nahi dut, orain Boliviara joan egin dut. Zergatik? Ez dakit, baina gustatuko lehitzak dake, eta han
ikuskizunak egitea, edo Sevilllara eta ere egitea hor gauzak, Japonien argazki erakusketa bat ez dakit. Hor dago nire bihotza eta nire barruko gauzak markatzen dituzten nire zaerak eta nire bizitzeko gauzak. Zenbat ze hori da, ja. Ai, ama, zuen. Beste galderari? Bai, beste galdera bat, bai. Bai. Bai, adibidez, beira, ezagutzen duzue Samantha Hudson, bera bai, kontatzen du RuPaulak Samantha Hudson. Da orain zebertan, egon da Masterchef Celebrity parte hartzen da travesti bat, travesti, transexual, berak ere ziurazki ez duela. Beira, berak aurreko egunean galdetu zioten, zergaitik hartu egin duzu izen hori? Ba oso arrunta delako, bai? Eta ni garai hartan guztiz kontrakoa. Garai hartan iazen nintzanean, danak zian Samantha, Sharon, ez dakiz eta duela, nik ez, ni Jurina, boroba izango naiz, Jurina. Nire arrebatani, beti txikidanik, izugarri gustatzen zitzaizkigun, hori gimnasia, ritmika, patinajea, beti piunden horrela. Kalentadoreak, ez da. Ginean, unas ratillas, eta beti izan dana Amerikako kultura, beti fama, ez dakizer, guaizain ez hori dana hori. Eta orduan nik garai hartan, nik hartu bete Rusiako kultura edo beti izan dut hori, hotxatik etorritako emakumea, ni hemengoa naiz, Laudiokoa, Arabatarra, nik esan Jurina boroba detuko naiz, jendea flipatuta, dandanak Samantha, Sharon, ez dakize, Eta orduan, garai hartan, Las Fellini taldeak nundenean, bazegoen margarina bat, jogurina izenekoa. Orduan, ailegatzen zaloztuguna, guk egiten genuen boloa, ikuskizuna, eta bukatzerakoan, eta zuekin egon da gaur jogurina boroba. Eta nu, ez maritxu, jurina boroba. Urreko osteguna. Eta zuekin egon da jogurina boroba. Jurina boroba. Baina azkenean, beste aldiz errepikatu egin zan, eta gero kontratu egin zan, nire pertsonaia nahiko ez dakit umentzat, ez egon pentsatuta umentzat, baina beti izan naiz oso hori humore zuria, ez dakit zer, zergaitik ez. Eta gero batean lagun batek kaset bat grabatu zidan abestiekin. Venga, nik pasatuko izut kaset bat abestiekin zuk playbackak egiteko. Eta hiperak ipini zizun jogurina, baina hori, NHA. Zer juten baldin bazarete Googlera eta ez baduzue H hori ipintzen, badaude jogurina gainera, jogurinak, neskatoak oso gazteak, eta oso mundu jebia da hor. Orduan, nire lana aurkitzeko NHA, jogurina boroba, eta horregatik, eta gelditu nintzen, eta nintzen, vamos. Beste galderari, inor? Eskerrik asko etortzagatik, eskerrik asko zuri, jogurina borobari, eta birako lagunei ere eskerrak, eta txaloa. Abestia hori dugu, erakutsiko dizuet nik umeentzat egindako abestia, bale? Imaginatu umeentzat dala eta koreografia dauka, bale? Nik egin dut eserita eta zuek egiteko. Oso simplea da, eta oso polita, ze gainerak neska batek, andereño batek egin zuen, eta esan zian, beira, egin dut horrela oso simplea delako, eta umeentzat gauzak izan behar dira errezak, eta gero gehienetan umeentzat errepikatu egin behar dira, eta horreko egongo zarete koreografia ez dakit zenbat aldiz errepikatzen, baina alazai, eta bi dimentsioak lantzen ditu. Oain ezin dugu egin, baina da umeekin lan egiteko, bale? Orduan, nik esanduko izuet zer nolako estribia daukan,
Eta gero egingo dugu danok elkarrekin, bale? Es una pasada. Abestiak dio horrela, maitatu bihotzez, eta egingo dugu horrela, bale? Maitatu bihotzez, gero, inoiz ez eskutatu, egingo dugu horrela, como, normalean horrela da, zutik, bale? Eta nik azalduko dizuet, baina egingo dugu gero ez egita. Odun, maitatu bihotzez, horrela, normalean zutik egiten baldin badugu, guk zuek ez egita zaudetenez, zin daiteke egin, baina horrela da. Maitatu bihotzez, gero, inoiz ez eskutatu, ez? Inoiz ez eskutatu, horrela izan izateke. Gero, sentipenak askatu, horbean da, sentipenak askatu, eta gero, zarena kanporatu, bi salto, bale? Zarera, kanporatu. Pentsatu unbentzat dara, bale? Haiek ulertzeko eta errepikatzen da pilo bat, baina, bueno, polita da. Guk normalean gure ikuskizuna Amerimaritalari egiten dugunean, hau da, azken abestia, eta haiek ja, naiz eta ez egita egon, bueno, beraientzat polita da eta nik uste du garrantzitsua. Orduan, bueno, hori, egingo dugu, danok elkarrekin, bale? Presta zaudete? Bai, bi eta hiru. Maitatu bihotzez, inoiz ez eskutatu, sentipenak askatu, zarena kanporatu. Venga, ipini! Ai, Gero beste gauza bat, nik normalean abestiak egiten ditut, baina benetan ez daukadala memoriarik, ez ditut gogoratzen abestiak, baino nik gaietik abesten dut, ez da problemaik, ez da. Hori, besterik gabe, sentipenak askatu. Horrela egin modu, baina, ¿qué pasada? Nazi el gol. 10 eskuekin ez denik ezin da. Venga, va. Bartolok ez du eskuekin ere, baina berean ez gozoetan, maiordea Jose Mari, hau maite du bere, berriro, zer diren ezan ezinik, dabiltz eskutaketan, eta tristuraz beterik, bizi dira benetan obo. Badator koreografia, prestat zaudete! Maitatu bihotzez, inoiz ez eskutatu, sentipenak askatu, izalto! Zarena kanpora, oso berriro! Maitatu bihotzez, inoiz ez eskutatu, sentipenak askatu, zarena kanpora. Eta baina horrela! ¡Qué pasada, Juet are maiteu, begietan zaio egarri, beti ezaten dizkiote, gauza politak guainera. Bidean aurkitu arren, amaika trabata jarri, euren maita. Guainer, oegirra! Gogor! Pasando! Presta zaudete! Koreografia bandon! Prest! Bat, bi, hiru, lau! Maitatu bihotzez, inoiz ez eskutatu, sentipenak askatu, izalto! Zarena kanporatu, berriro! Maitatu bihotzez, inoiz ez eskutatu, sentipenak askatu, izalto! Zarena kanporatu, berriro! Maitatu bihotzez, inoiz ez eskutatu, sentipenak askatu, zarena kanporatu, berriro! Mila esker, mila esker! Gora maitasuna eta gora egiztasuna! Mila esker! Gora euskara!
Mila esker. Ikasi, Euskara. Keba. Mila esker. Zoriontzak izan, Hala. Baina, hain eskatuko dugu kafe bat, edo zurito bat, edo birako lagunei. Bai, dago, online denda bat daukat, baina ere alde zaharrean, Carnicería Vieja 21, hor daude arropa hauek. Nere, pandemia garaian ni erotu nintzan, ez neukan jaialarik ez hasi nintzan diseinuak egiterik, una rata. Baina hori, bai, hor saltzen dira. Carnicería Vieja 21, Polita XL deitzen da denda, bale? Mila esker. Selfie bat. Egingo dugu selfie bat, barkatu selfie bat. Satxeno bezala, bale? A ver, txun... Berriro, barkatu. Ai, ama. Ez que ez nau rekonozitzen. Bakizu ez. Hau nor da. Etorri. Qué pasada, A ver... Ninguna diot, Ai, baina, nola egingo dugu. Ai, ama. Edo egin zuk hemendik zer, eske... Bai. Hartu. Zu, bai. Mila esker, Eskoa gure!